Bueno, eta hau esan da, mingaina eman bertxe hori bai, lan hain da mingaina eman, que honi? Bai. Bueno, kontatu iguk. Lehen esan diaten bezala sorionak indeken danagatikan, eta guain gainagoa, Challenge Series. Challenger Series. Challenge Series. Zer dek zehazki hori? Jendiak ulertzeko etzekikenak surfan munduan, zer deken zehazki hori? Horrea sailkatu nagoan txertan, Europako bigarren gehatu naizelako. Da, kontinente bakoitzeko 7 surflari honenak sailkatzeituk. Eta gero, CT dekela munduko lehenengo divizioa, dekalo surfian top, bai. Hortikan, 10 geizteituk, eta 10 horiek ere bai, gure gara etorriko dituk, eta horien artean sortze hau, izango bigarrengo divizioa desela mundukoa. Bigarrengo divizio mundialan sailkatu haiz. Bai. Eta horrea iristeko esan deken bezala, Europan bigarren gehatu haiz, eta kontinente bakoitzetik 7 honen asiestik. Bai. Osea, Europatik 7, Australiatik 7, Estatu Batuetatik 7, bueno, Amerika guztetik o Estatu Batuetatik? Amerika Ipar Amerika dago Amerika. Vale. Eta, gogorra izan de leia horrea iristeko, Bai. Gogorra izan dek, batez ere, sailkatu naukenetako, gaztienan izango naukelako. Bai, Bai, eta Europatikan bestenak zarroituk. Orduan, hori, gogorra izango lehenengo urtia, kompetentzia berria izangoek, baina, bueno, gogoakin. Eurra, keroni. Eta, esan diagun bezala, Europa guztian, zehaiz, estatuko bakarra jutea izena, bestiak nundarraituk? Frantsesa zeudek, bastante, baina gero, Euskal Herrikan aurten kriston urti jatea zegu, eta goaz, 4 euskaldun uste zelkatu gehala, ni Adur, Adur Amatriain, Iago Domínguez, eta gero nesketan, dijo aztea Nete, González Etxarri, uste janire ere bai, da gero Nadia, depende zeiteke noain zetian, bueno, gure gana torri. Claro, zetian hori de, guain ezbeak azkenengo amartan gelditzen bai, jetxingoek, eta ordu norrengoek, ez da? Bai. Jope, Euskaldunok, eharra maia segauna, ez da? Zuz munduan, Bai, aurten, bai, ondo junta eguk. Onda. Bueno, eta nun izangoek lehendabiziko proba? Nun topatuko jau, nun dik noa ibiliko zeate? Lehenengo proba Australian tokatzea, jatea berriatela, urrengo hastian hasikoek. Maiatza, bukaeran hasikoa, da ekainan hasiera arte. Izango ekela Sydney albuan. Vale, oza, nahiko behian, ez da? Bai, olatua. Australia esatiak, Europa esatiak. Bai, Sydney, eta arreako txapelketa jungo zate, eta zenbat txapelketa zeudek adibidez bigarrengo maia challenge hontan? Bost txapelketago zirkuituak. Bost txapelketaek, oso exigentiak, ez da? Ez tekela zeko amabos da batutan kalein da bestian. Bost zeudek, bat Sydneyen aurrenengua, zein izango ditugu urrenguak? Urrengua, ekaina bukaeran Sudafrikan. Bai. Sudafrika, Jeffries? Ez. Beste playen bat hola? Bai, Balito izenek ondartzak. Balito? Bai. Vale. Eta, bigarrena Sudafrika, nunga jo biliko haiz? Urrengua Kalifornian, Huntington Beach. Huntington Beach, hor kontuz, parranda asko ziokor, Parranda asko, sautan zio. Sautan, bai, gando, sautan. Etxetik anbola zailo biltzei, no? Bai, hori. Ondo zio. Vale, eta zesan bernian, Huntington, 2 esan dizki jau, geho, 2 gehatzen zaizkiu. Portugalen, Ericeira. Bai. Hau etxetik gertu. Ondo. Bai. Eta gaina hor txapelketa honak indako, haizi, no? Portugalen, bai. Portugalen ondo matesaek. Ondo. Eta azkenengoa, Brasil. Rio de Janeiro. Jope, bai. Ondo pasako gero, bai, ez da? Alde batik beste, ez aspertuko, ez da? Esperto ez jaduzte. Asuntuek aitakin junberdekela, ez da? Aita egire entrenatzailea, hor buru belarri. Bai, horiek. Ez zingo aiz despistatu orduan, ez da? Ez. Hori ondo tortze zaigu, ondo tortze zaigu, lasai honai, gio eskertuko eketa. Ondo. Bueno, hemen ikusiek zer resinditen hau, Beiza, birrindu jogura, birrindu olioa, eta hemen siazerbak, goen hemen irina botako deu, eta honekin masatxoa prestatu behar deu. Eta hi garbitu aldituko ja dana, ja. Bai. Vale. Hoi garbituta azkak, jarritza berriro platerian, vale? Eta hemen ingo jauna, pepita hauek eta ja, kenduko xia mendikan. Garbitza dauna platerian utzi. Pepita hauek, honea. Vale. Eta ingo eken adek, guain, baratzuria. Mendikan, zen muntzibiliko ez, mendikan 3 alde ateatzeko. Ez dakik? Erakutsi erkoiak, a ber? Erakutsiko ez, venga, ba. Eza, gau irikitzeko erreza izatek. Gaurrena txorten aukentzeiok, eta gau irikiteituk, hola. Rast. Eta ja hemen aliak ateatzeituk.
eta ale hauetatik gan, horrela arginagoak izazatik, no? Taula txukun daule biro bergaituk. Vale. Eta hemen digan inberdekena, bezak, ale bat atea, eta ale hau zuritzeko, nite izatenak, atsegaldia mozte ziot, behin, moztuta zekatinen, golpe txiki bat emate ziot, eta gero ja, ilei jate itek. Labanan launtzakin pixkatola, traka, eta atea berdituko la, beste hiru. Vale? Vale. Venga, txukun horrela. Eta, ke honik, 19 urte askak, pentsatuko aluan olako lorpena lortuko ditua da eta hain gazte izan da. Egia esan, oainikan, oso gaztian hau, baina bai, hau alan ere zea, honean enean klasik hau, baina helburua hauan. Eta, bueno, oainikan, bantxekin zai izango la hain goizo lortia, baina bai, kiston urte honatea zai, da, hori, oso posino da. A ber, oain, sarra egindola modatzen izen urrengo kategorian. Ondo, sarra baino abil, eta fino, abil eta egorputza errakak eta orduan moldatuko baiz. Gainea, hor txapelketan nik usteat bildurga jaukiko hiela, helduak igualako gazte, ez behentzako baino. Zerien, emeka atxila, basetorrek honi gazte hau, hemen olatuak birrintzen ibiltzekena, eta egon goitu danak bildurtuta egon goitu, hemen, basetorrekla keoni, zeare bai, amaltriaine bai, hemen zaustar gazte hauek egurra ematea, ez da? Bai, holaek, a ber. Ez, a ber, hoiz izate jun, a ber, honea, txapelen batek hartze zuen da, hemen, danok posi gartze gaituken. Bueno, txapelketa jungo gaitu, txapelketeta. Nola burutzeitu txapelketa hauek? Nik gutxuko era segiat, baina hor esan de zazpi leku bakoitzitzen bat zaudete. Berroi partaatzaile gutxuko bera, o...? Bai, printzipioz berrogei bat donezaita dituk, baina gero aurreko urtetan da ondo eiteien jendia da, bueno, hor gero gonbidapen batzuk dut dituk, da hango jendiantzako, jende honerantzako, eta hori, azkenian gu hasiko dituk aurten dola gure lehenengo urteak, supongo lehenengo rondatik hasiko ditukela. Claro, porque horria jende honak bigarren rondatik hasikoek. Vale. Zenba ronda pasa bihar dia, baina zertzu azte, mentumen da baten aurka, azte zatea aurrena 3 jute zate eta bat kalea bestia aurrea, nola ziak zehazki? Azte dituk lehenengo rondetan 4 pertsonako mangak izatituk. Vale. Eta 2 kalea jute dituk, da beste biak aurraka segitzeie. Eta hori, da ja kuartos de final arte, horiek. Finala ordenek arte, hori ja zeituk man, biko mangak, eta hor honena pasatzeik, eta hola ja final arte. Eta ire kondizio egokienak zein dituk, adibidez, itxasua da, hori ez da salto de altura bezala, o sprint batitea gutxura beti kantxa hortziokela bere lekuan. Surfea, segun ze itxasaldi dagoen, segun zenen aurka azkenien gauzak asko aldatzituk, ez da? Bai. Surfian esketxando dagoitan mundu ezberin bada, azkenian aizia sartzea, bolatuak aldatzea, eguraldia, eta horrek badenak afekta goiteu, itxasuan. Eta hori, gori tokatu zaigu, adaptatzia alde noberena olatuak goitzea. Eta nahi, zautzan olatu normalian kaskarrak goitetugu, indarri gabe, eta orduan gu hortan ondo moldatzen geha. Azkenean hori da gure egunerokoa, aladu txikitan da pixka eta gulak, hori ja uste gure puntu fuertia. Ez que ikistak ez duke honi nola ibitzen. Daudenian olatu txiki horiek. Inor jendia olatu hartzeula eta ezin dukela ez da horreak agun. Eta hau, haiduan ibiltzek, honi, haiduan. Ez gala da. Betu, nik esan deten bezala deno txikitatik patinetien pardelakin ikuste geniola. Ire maniobra hori iteguana ja... 4 o 5 urtekin hartuta only jain, krestan gainean da huelta eman da rast. Hori teik olatu gainean, etxegiat, nitente jarri baina errexo. Esalde gala, Bai, hori txikitatik entrau eta txomari horri. Bai, eta ikuste egiten da, itik errazetik, katxina, mabitik, hau. Esan berdian kaurret, esan berdian baino kagien lamar. Danak atzetik olatua ezin hartu eta bea dantzan da saltoka, esalde gala. Bai. Gio horra adibidez, lehiaketan agonian ere bai, junberraiz, ez gauzta zaila egitea, ez da? Dakike nahitea junberdak, ez da? Bai, batez ere, mangazieran, oandikan inorek ez ikenen alatik arrapau, hori, pixka da seguratzea, notan batzuk lortzea, ze azkenean gero manga aukeran komplika baitek bestela. Claro, nervioak gazteitu, komplikatu itentu. Entzuteituk besteak egiten ditukela iesa izertan, hori hasieratik anin dauki berdek,
Eta hori, hasieran pixkat, oidek pixkat lasai, maniobra lasai aukeratzea, da gero bukaeran aldek pixkat Gero, ja, arezo. puskatzea. Bai. Bueno, launa,